zera joatearen ideia hori, itakaren ideia hori, agertzen zen Gorka konpontzailea, nolabait nor den elbarria eta zergatik garen elbarri edo ez garen, agertzen zen era berean Gorkaren bi amak agertzen ziren, bi amaz osatutako familia bat, agertzen zen estralurtar bat, bere hizkuntzari buruzko refleksio bat, orduan esaten nuen, hainbeste elementu daude ipuilean alde egingo diatela, edo, zulo bihurtuko zaizkit, ez? Eta orduan erabaki nuen, bizipozaren ideia hartu, eta beste ipui bat sortzea. Eta nola, Porrotxek bizipoza galtzen du, zahartzaroari beldurrez, edo, adinaren krisiari ez esaten zen bat, 50 ez esaten, baina bigotea urdindu zaio eta depresioa dauka Porrotxek. Basada en hechos reales. Nik ikusi izan dute Porrotx bigotea margotzen, eta esaten du, honekin historio bat, eta bukaeran akordatu nintzen behin Joxan Ormazabalek kontatutako ipuitxo batekin, edo pasadizo batekin, eta berak nola esan zidan behin, bazela amona bat, eta zarra, 50 bat urteiko zituena, eta galdetu ziola, eta zuk zenbat urte dauzkazu, eta hori poste edo 6. Eta nola poste edo 6, hori ezinezkoa da, nola azaldu zion, dauzkagun urteak betetzeko dauzkagunak direla, betetakoak ja ez direla gureak, horiek. Eta horrelako ideia batekin eta hori kontatzen duenean, Porrotx eta amona parrez lertzen hasten dira, eta gazteek ez dute parrerik egiten, ez dute ulertzen, ez? Orduan esaten da, badago umore klase bat, adin batetik gora bakarrik ulertu daitekeen. Horren inguruko, adinaren inguruko eta adinak sortzen dizkigun galderen edo bizipenen eta abenturen inguruko iputxoa. Behar da, Aitor Amonentzat gomendatzen den ikuena. Egia esan irakurlea ziren esan. Adina zalatu. Ezak, niarekin ez, zartzaro bat eta adinaz oso gaztetatik pentsatzen dut, iruditzen zait kezka existentzial eta danok zeharkasten dut kezka baten inguruko ipuia dela, eta gainera paiazo depresiboaren historian eri oso erakargarria izan zait, beti da. Depresioa zaila dela, zemat urte dituzu. Niko 30 Zazpiro zortzi. Eta, pixka bat, kartoizkoetara pasatuz, Porrotxek esan duen bezala aurretik bilduma hontan edo, badaude beste bi azpiatal edo, lehenengoa nor gara, bigarrengoa biluzik, sexualitatearen ingurukoa, eta esan zidaten emozioen inguruko kartoizko ipuinak atera nahi zituztela, hasiera baten lau, nolabait pertsonaia bakoitzari lotuta bat, eta nik nahiko argi ikusi nuen oinarrizko lau emozioen buruzkoak izan behar zituela.